1974a data garrantzitsua da bertsolaritzaren historian. Urte horretan, Patxi Goiko Lea, Xanti Parragirre eta Juanito Akixuk Euskal Herriko lehen bertso eskola izango zena abietu zuten Almeneko ikastolan. 50 urte luze igaro dira dagoeneko, eta belaunaldi ezberdinetako bi bertsolarirekin egon gara bertso eskolen inguruen hizketan. Jon Sarazu eta Ane Suazu Bizkar. Bertso eskola hartan hasi zuen bidea Jon Sarazuak. Nolakoa izan ote zen bertso eskolen abiapuntu hori? Dana sortu izan, ez dakit bakitu izan, Sábado Ingles. Sábado Ingles izate izan gumiak itzela, zapatu goizetan melan nahi izan, enpresetan. Asteburua zen, zapatu atzaldetik aurrera. Eta momentu baten, kendu inabien Sábado Ingles hori, eta zapatu goizabe libre gehatu ziren langileen dago. Orduan ikastoliek esan nuen, jo, igual orduan gurasue izatik ez esan etortzeko umiei euren ofizioak edo ekizien gauzak erakusten, ez. Hortik, junta hauzien 3 guraso, kooperatibetako langileak zirenak, eta eukioin idea hori, bertsolaritza transmitu ditugu kuadrilla bat ez da. Baina zegoen, gero amurizak garatu gauen bertsua erakusteko teknika, ikodetzen zentzu hortan eskola bat, ez? Batez bezan, bertso kultura hori maitatzen erakutsi, bertso zaharrak buruz ikasi, kantau, eta apura talde girua sortu. Hori izan zen hasiera, eta nik uste dut, funtziona goela, gutako batzuk, benetan zaletu edo maitemindu gitzela mundu horrekin. Nik uste dut lehenengo bertso eskolaarek sortu ziela neurri baten intuizio batetik, izango litzakela, edozeinek ikasi leikela bertzotan itzen eta ez dela, ez? Garai baten pentsetan zan moduen bertzotan egin ja, bertxotan jakin ja jaixoten norbera, orduan intuizio hori eta nik uste dut gero konbentzimendu eta nahi bada militantzia handixa egongo zen espazio moduan imaginetan ditut. Eta gaurrengo bertso eskolak nolakoak dira? Nik uste kriston ibilbidea injala, ez da, onjala 30 urte bertsolaritza mugimendu moduan, bertsozala elkartearen inguruan mugimendu moduan antolatzia pentsau zanean, garbi euen 3 estrategia nagusi garatu biziela, 3 lan hildo nagusi, bat sustapena, bestia ikerketa, eta batez be nagusi transmisioa zala. Orduan, bertso eskoletan egoela, bertsolaritzan etorkizuna. Eta nik uste hortan jarraitzen dabiela gaur egungo bertso eskolaiek, ez bakarrik bertsolari posibliek sortzen, baizik bertsolariak, entzuliak, gai jartzaileak, epailiak, hau da, mugimendu horretarako eragileak sortzen, ez. Eta, gure garai hartako hasiera baino askoz gauza aberatsagoa da gaur egun, ez mugimendu hori. Esango nauke, batez be, izan heldu edo umien kasuan, hasi berrixak dien taldietan, badagoela gaur egun beste oinarri pedagogiko bat, badagoela gaur egun beste lanketa bat egin da, eta irakasliak edo trebatu hau dauzela, edo badaukiela gehixau trebatzeko aukera, eta badaukiela oinarri sendu hau bat, bertzotan nola irakatzi, edo bertso eskola baten nola sustatu bertso zaletasuna eta kulturarekiko atxikimendu hori, beste oinarri batzun gainean itzen dela, 50 urte honetan asko ikasi dalako eta bestiak beste ikertu be asko indalako gaixan inguruan. Baiara hontan burdina asko jan dugu, baina bertso arloan ez dugu eduki, ez eredurik, ez jarraitzailerik, botazioan behin Goiko Leak Iparragirreri. Zeldu zaizue bertso eskolen aurreko garai haietaz? Nik uste dut ezer gutxi eguela, ezer ez eguela ezatiebe asko da, horreu zen, 3 gizon honek bertsozaliak ziren. Apotza aldien bauen bertsozale nukleo bat, oinati aldien bakiu bauzela bertsozaliak, ez da? Eta ero, handik sortu zan baitebe, apotzan, eitxizan bailarako bertso txapleketa moduko ura, eta ikusi zan, bauzela bertzotan itxeko kapazienak. Nik uste dut, asko jaso dugula, bailara hau euskalgintzan adibidez oso indartsua izten danan halako pozo bat,
autoeraketan eta kooperatiba gintzan eta be oso indartsua izan den bailara bate moduen, baina nik uste dut kulturan ez dugula jaso herentzia hori iruditeria aldetik behintzat. Igual ezer ezeguela esatia asko da, ezeguela esan tradizioan ez dugu eduki ordura arte, esan egun nazio mailan edo puntan ibilidan bertsolaririk ez tradizio hori ezeuen, baina guk bageunken nondik edan. 3 izen propio ditu Almeneko bertso eskolak. Patxi Goikolea, Xanti Paragirre eta Juanito Akizu. Intuizio honeko janti izan zala, ez da? Patxi Goikolea izan zen persona oso euskorra, jarteuena, dinamika, etengadia, zelabait ardatza, ez da? Juanito izan zen piperra, askotan gaztiak erakartzen gintuena, eta Xanti, guretzat hiruretan igual misteriotsuena, eta bertsolaritzaz berbadak gehixen ekixena, ez? Eta ez ziren irakasle, ez eukien pedagogiarik zentzu hortan, baina zelabait ume kuadrilla batekin konektatu egin, ez da, eta gutxi batzuk jarraitu ginen. Urteten jaten lehenengo gauzia dela, gaur egun gauzen lekutik eskerrak emutia, ez? Eta gaur egungo bertso eskolak existiruten badien neurri baten eurei esker dela, esango neuke intuizio aretan eta edozein umek bertsotan ikasi aleuenan intuizio horretan oso ideia sendo moduan euki ebiela, eta ez dakit garai hartan zenbateraino esplizitetan ebien, baina neskek bebertzotan inaleuienan ideia hori eta ikasi aleuienan ideia hori, eta iruditzen jat zentzu hortan asko zordotagula lehenengo bertso eskola arei. Guri egiz esan da hiru gizon honek, ez da hiru langile honek transmitio eskuena batez be, kultura bat izen zan, ez? Lehen zan duten moduan, ezen beste teknika bat edo baizik eta asegitzen Lasarte zanan bertsozarrak ikasten, Txirritagan bertsozarrak ikasten, asegitzen kultura bat jasotzen, ez da? Eta hori izen zan gero oinarri, gu geuk erabakitzeko nik kultura honetan be parte sentitzen az, eta gure sortzaile izan. Eta gero pertsonalkin nik beti esaten dut da, Patxi Goikoleak daukola kulpan zati handi bat ni bertsolarixa baldin manaz, eta nik personalki bai sentiruten dut zor bat berekiko eta eurekiko orokorrien. Zein izan da bertso eskolek egindako ekarpena? Bertsolaritzak zerbaiten potentziala baduko, da jolas bat izetia euskaldunentzat. Ni ez bakarrik entzuteko entrada pauta, baizik eta praktiketako, kuadrillan, familixan, eta gero baita maila lokalien garatu lehiken dana ez. Orduan, zertzu hortan, bertso eskolak dauken funtzioa da geruza horrei danak alimentetia. Bertso eskolako jente gehixenak bukatzen dau kuadrillako bertsolari izaten. Edo familixakua, ez? Familixan urte hurren badala eta ez dakiz zer, bertso batzu jarten, oiten, kantetan, eta nik ustez hori da geruzarik importantiena, ez? Gero dau bigarren geruza bat, eta da herri mailan, ez? Herri mailako funtzio bat, ez? Herri mailako bertso saio baten, edo ez dakiz esar egoitzan kantau bidala, edo ez dakiz mesan baten kantau bidala, edo bertsoiak saioa kantulatu bidiela, nagaixak pentsau bidiela, funtzio horrei beteteko, ez? Bertso gintzan. Eta hirugarrena izango litzateke, espektakulo mailan nazioarteko bertsolari izatera, ez? Aspiraune dauen jente horren prestakuntza, ez? Eta, nik uste dut bertso eskolak hiruretarako da zela, eta bai egiten dabila, ez? Euren funtzioa. Nik uste dut bat dala aipatu dugun hori, esango neuke bertso eskolak egoniz ez balitzi ez litzakela egongo hainbeste emakume bertsotan. Seguruenik eremu askotan bertsolarixak sortzia ezinezkoa izango litzake, batez be realitate soziolinguistikoagatik eta modu naturalien elirakielako sortuko bertsolarixak, baina esango nuke gaur egun bertsolaritza ezagutzen dugun moduan be elitzakela existiruko, eta seguruenik 80ko bertsolaritzan boom hori eta bertsolaritza modernoan boom hori be elitzakela existiruko bertso eskolak egon izan ez balitzi ez.
Orduan, zaila itxejat konturatzia zenbateraino izan dien ezinbestekoak bertso eskolak, gaur egun ezagutzen dugun bertsolaritza eta nik bizioten bertsolaritza erabat hortan oinarrituta dagoelako. Bertsolaritzaren mundua asko aldatu da 1974ean Almeneko bertso eskola sortu zenetik. Baiarara etorrita nolako bilakara izan dute bertso eta bertsolariek? Aneso Zubizkar eta Jon Sarasua bertsolariek beraien pertzepzioa azaldu digute. Bertsolari gazteek sarri entzun dute benetako bertsolaritza lehengoa zela. Zenbat aldatu da bertsoa 50 urte hauetan? Bertsolaritza lehen eta bertsolaritza oin. Asko aldatu da azken urtietan bertso daneteko modua. Esango neuke hor bi gauza dauzela. Batetik, bertsotan eitzeko modua eta gure baldin bada teknikoki ez da larrei aldatu orduko lehenengo bertso eskola horreitatik. Esango neuke justu aurreko belaunaldixekiko dauela eten handixagoa, ez? Jose Agirrek eta esaten nien eurek eta biela bukaeria pentsetan kantuen hasi aurretik eta nik uste dut ja bertso eskoletatik hasi garen neurri horretan, bertsotan pentsetako modua edo badala ja aldatuta etorri jakun zehose. Ukaezina itxagat neurri berien, diskurso aldetik, eduki aldetik badauzela azkenengo urtietan txertatu dien gai pila bat, bestiak beste esango nauke emakumeen plazaratziak badaukola hor zerikusi handixa, badaukola zerikusi handixa bebai gure bada bertso eskoletatik urten dako hainbat belaunaldi eremu ez bertso salietatik urten dienetako horretan sortu dien gaixekin, baina orokorrian oindala 50 urteko Euskal Herriak eta gaur egungoak gai askotan zerikusirik ez daukienez, bertsolaritzak bez oinarrixa bi kasuetan iguala izen arren. Nik esango nuke apurot exagera guitzen dela lehengua eta oraingua konparatzeakoan, ez beste askotan beda izaten da. Garai bateko arraunlarixeko, garai bateko pelotaixek eta bertzotan be, garbi dau, garai baten beste mundu bat bizi xau eguen, ez da? Mundu, baserri mundu bat, eta herri mundu bat, eta gaur egun, esan digun mundu urbanua erabat nagusi dela, eta guk zelabait transizio hori izautu dugu, ez guk. Nik baserri munduen kantatu dut asko, eta mundu urbanoen bebai, eta igual transizio hori izautu dut, eta gaur egun baixa erabat nagusi mundu rurala da, ez da. Baina bertzuen teknikia bera, bertzuen muina bera, uste dut ezer gutxi aldatu dela. Ezer gutxi aldatu dela, behar dela, baleike, izkerak eta grazia apurua galdu izana, eta zenbait gauza batzutan, gauza batzuk kamustu izana, eta aldiantziz beste batzuk, teknika batzuk asko hobetu izena. Baina funtzian nik ez neuke esango edo ikaragarrizko aldaketa bat egon da. Gipuzkoa bertsotanen parte hartuko duen bertsolari batek esan zigun Baiarako norbaitek aurrera egitea gustatuko litzaiokela. Baiarako bertsolaritza bazterrekotzat hartzen dela adierazita. Egia da, Sarasua nahietatik eta Gerrazaldegetik ez dela Baiarako inor hor aurrean egon. Ados zaudete baieztapen honekin? Ulertzen dut oinarrixan dagoena eta esango neuke zentzu baten Gipuzkoan eta bertsolari gehien elkartzen dien eskualdiek badaukiela halako hegemonia puntu bat eta txapelketan be hori igerten dela baitza kopurutan be, baina ala eta biruztegat bertsolaritzan argazki orokorra hartzen baldin badugu Debagoiena nahiko zentruan dauela eta ez dauela bape bazterrien. Debagoiena bazterrekoa dela esatia eramu oso erdaldunduetatik datorren bertsolari batei nik uste dut badala apur bat nahiko kontran sartuko jakon zerbait. Nik uste dut eta apur bat ezautzen dutenatik hori gertatuko dela. Gertatuko dela laizter berriz be, ez dut uste, egisa da, garai hartan, 80. hamarkadatik sortu gitzen taldiak, igual emun eguela, igual naseino mailan, ibilitako bertsolaririk, ez, eta gero behar bada hori apur bat apalduen jala, baina orain anebera, eta uste badauela etorkizunean gutxien uste da nien sortu lehikela baita bertsolari bat, naseino mailan ibili leikena.
Bada Bailarako bertsolaritzak aurrera eginez izanaren errua Jon Sarasori egotzi dionik, 81ko Gipuzkoako txapelketan egindakogatik. Bertsolari aldizkariaren 88ko ale batek ere berdina irodokitzen zuen. Zer erantzungo zeniekete? Iruditzen jat, pertsona baten erabaki bati bailara oso baten bilakaeria bere bizkarrian jartia gogortsua dela. Esango nuke urte askotan bertso eskoletan egon zala, ez? Orduko 80ko hamarkadan hasieratik egon zala halako utzunetxo bat gure bada plazara salto inebien bertsolarixena, baina gero benetan jartzen baldin bagara begira ez dela inbesteko utzunia. Nik ulertzen dut gure bertso talde eta gure bertso eskolan pena hartzia bertatik sortutako bat, zerbaiten txapeldun ez izatiarena, eta aukera hori eukitio momentun baten. Baina ez dut uste nik erabaki hori hartu nagoen, nire kontzientzian eta nire garai hartako zirkunstantzi lotuta, eta ez dut uste Bailarako bertso gintzari kalte inuitzenik, eta ni neuri nik uste nuen kalte inguztela, eta azkenien ez zala inbesteako izan. Gentiak gutxi gora bera ulertu hauen, zer protesta horrekin zer esan nahi izan, eta ez dut uste horrek inolako desmobilizazioik ekarri benekala, sentitzen dut benetan ez ez euritzigatik, baizik eta han eta hemen entzuten dutenatik eta nik uste dut hori nahiko superauta hauela eta ez eguela holako eragin kolektiboik izan. Zein egoeratan dago Bailarako bertsolaritza? Esango neuke, zenbakixetan jartzen baldin bagara eta begiratzen baldin badugu bertso eskoletan dabilen kide kopurua, bestela irakasle, gai jartzaile, antolatzaile moduan dabilen jende kopurua, eta begiratzen baldin badugu urtien zier Bailaran antolatzen dien saio kopurua Debagoieneko bertsolaritza osasuntxu dauela, betiko baina danekin, esan gurot. Zenbaki horreitan jarritxabe, danok gare kostiente azkenen gurtietan badauz saio batzuk galdu dienak, antolakuntzan erreleborik ez dagoelako edo beste realidade batzu erantzuten dutzelako, izan aldielako oso nekazal eremuko auzoetan antolatzen ziren saioak eta auzo horrek sartzen doia zen einien erreleborik ez dagoelako, eta erantzuten dutzelako beste errealidade zabalau bati, eta horrekin batera ezin da ukatu ondion euskaraz hitzen den kultur sorkuntza badala aspiratutako jarduera bat, eta Debagoienian hegemoniak beste nun baitzen dauzela. Ez dut uste Bailarako bertsolaritzaren osasuna dauenik txapelketan puntakoa noizbait izatea ginez. Sentitzen dut hori, Bailarako bertsolaritzaren osasuna dauela batez be herriko bertso taldien, bertso eskola, bertso talde horrein dinamikan, eta baita ere eskoletan, pixkat ikastoletan, eta hezkuntzan ereiteko gai garenaren arabera. Eta hori pixka perretxikoen izaten da, moduan izaten da. Ez askotan ereiten duzu, baina perretxikoak askotan sortzen die uste ez duzun lekuen, eta urte batzutan bolara hona dator da gurrengoen izain beste, eta bertso eskolen nabe apur bat gola izaten da, ez da. Eta, gure Bailaran behola da, eta esperot tokizinen duela izango da. Nik ikusten dut, batxabaltan dinamikatxoa badauela, han esaten bai, han moduko pertsonak ordaz, Aramaixon dinamika badau, ez dakit, Bailara moduan hartu dut, Goiena moduan hartzen dugu Aramaixon dinamika oso interesgarri badau, eta nik uste ondo gauzela. Beste kontu bada, nire arra hori dela beti, ez da, bertsolaritzan zain jubiuna azpiko geruzua da ez. Eta bertsolaritza ondo egongo da, atxabaltan zenbait kuadriletan, zapatu gabetan, holako horruen jarri eta bertsotan ibiltzen badie, ez? Hori da bertsolaritzan benetako osasuna nire ustez ez.